Sator txiki, zuk zer izan nahi zenuke handitan? Handitan? Ez dakit, ez du sekula pentsatu. Zuk? Nik albaitari izan nahi nuke. Bai, oso lanbide polita da hori. Bai, gure etxera askotan etorri izan da albaitaria. Azkeneko aldiz, amak estarriko min handia izan zuenean etorri zen. Sendabelar batzuk eman zizkion, eta berehala osatu zen. Ideia bat bururatu zait, asto txiki. Zergaitik ez dugu zu albaitari eta ni gaixo dagoen satorra izatera jolasten? Benetan! Bai, ideia bikaina Sator txiki. Olaintxe nator. Ongi, ni etxean egongo naiz. Eta zatoz ni sendatzera? Ze mindu dan. Egunon, Sator txiki. Ze modu zaude gaur? Gaizki, oso gaizki nago. Izugarrizko bizkarreko mina dut. Bizkarreko mina! Asto txiki. Zer? Asto txiki. Horrekin ez nauzu sendatuko. Egin zerbait gehiago. Ukitu nire bizkarra, egin galderak. Utzi da zu bizkarra ukitzen. Hemen minik? Ez, berago. Berago? Hemen minik? Berago. Ipurdian, zeharraroa. Hemen minik? Ui, pasa zait bizkarreko mina. Eskerrik asko, albaitari. Bizkarreko mina? Sator txiki, zuk bizkarrean ez? Zuk zabelean zenuen min izugarrizko bat?